Egunon guztioi eta ongi etorri Humanitate Digitalak Euskal Herritik 2020 edo lehenengo jardunaldi hauetara. Eta lehenengo eta behin abisua eman behar dizuegu gaurko saioa guztiz esperimentala izango denarena. Saio batzuk grabatuta ditugu, beste batzuk zuzenean izango dira, eta gauza asko irten daitezke gaizki, eta horrek esan nahi du ziurrazki gauza asko gaizki irtengo zaizkigula. Saiatuko gara humorez hartzen, eskertzen dizuegu guztioi, izena eman izana eta gurekin hemen egotea. Eta ezer baino lehen gonbidatu nahi nituzke Kepa Sarasola UEUko zuzendaria eta Aizpea Otaegi Errenteriako alkatea, aurtengo jardunaldi hauei sarrera emateko. Beraz, besterik gabe, Kepa, zurea da lehenengo hitza. Bale, egun on guztioi. Udako Euskal Unibertsitatean humanitate digitalak lantzeko ematen ari garen urratzen barruan kokatu behar dugu jardunaldi hau. Guk erabiltzen dugu elkarrekin traola. Eta traola horrek oso ondo adierazten du zein da gure asmoa proiektu honetan ere lan egiteko. Azken urtebete terdian, 4 urratz esanguratsu ematen ari gara humanitate digitalak lantzeko. Eta egiten ari gara hori 4 entitate esanguratsuekin batera. Hasi ginen, lehen urteko 2019ko ekainean Euskaltzaindiarekin lantzen jardunaldi berezi bat ekainean, eta orduan grabatutako bideoak oraindik daude sarean ikusgai bizirik, eta bideo horretan ondo erakutsi zen humanitate digitalak zer diren, zelako esperientziak egiten diren, eta zer aukerak zabaltzen dituen. Geroago, handik motibatuta, Euskal Wikilarien kultur elkartearekin, EUKerekin, definitu genituen beka batzuk. Euskarazko ikerketa sustatzeko deialdia. Han sortutako 3 lan, gaurko jardunaldian bertan aurkeztuak izango dira. Eta arrakasta, aurten ere berriro atera ditugu beste bekak, eta gero kontatuko ditugu nortzuk izan diren irabazleak. 3. urrats signifikatiboa Errenteriako udalarekin egin genuen. Eta Errenteriako udalarekin sortu dugu Torrekua proiektua. Izan nahi du etorkizun digitalizatuak lurreratzeko gunea. Eta uztailean sinatu genuen proiektua, eta gaurko jardunaldia horren barruan kokatuta dago eta 2. urratsa. Egin dugu beste urratz bat urrian. Urriaren 5ean egin genuen Errenterian bertan jardunaldi bat Errenteria 700 urte. Herria eta teknologia. Urratz esanguratsua da Torrekuako humanitate digitalen gune hau sortzea. Aurreko urratz horiei ere ematen diogula marko fisikoa. Eta horregatik da importantea. Eta are gehiago, justo 4. urratzea da, aste honetan bertan proposamen bat aurkeztu dugu Euskal Herriko Unibertsitatean, datorren urtean, irailetik aurrera, ikastaro bat, aditu titulu bat emateko. 15 kreditu akademiko edukiko ditu titulu honek, eta balio izango du jende gehiago formatzeko alor honetan. Horixe, Errenteriako udalarekin zabaltzen ari gara lankidetza esparru hau, elkarlan oparoa espero dugu honetatik, eta elkarlan hori dinamizatzera gatoz gaurko jardunaldi honekin. Pozik gaude oso. Gainera, Aizpea Otaegi alkatea bera gurekin dago bideokonferentzia honetan. Besterik gabe, aurrera. Eskerrik asko, Kepa eta Xabi, aurkezpenarengatik eta egun on guztioi. Eta, lehenik eta behin, nire esker ona Errenteriako udalaren izenean, UEUri, jardunaldia bera antolatzeagatik,
baina, bueno, mila esker oro har zuen parte hartzearekin, ekarpena egingo duzuen guztioi. Komentatzen ari ginen justu, airean sartu baino lehen, urte gogorra izan dela guztiontzat, egia esan pandemia urtea, eta, gauza asko berpentsatzera eta eraldatzera eraman gaitu urteak, eta, uste dut danak gaudela oro har nahiko nekatuta, eta hala ere, urtearen ondarretan horrelako gauza interesgarriak antolatzeko ekimena eta energia edukitzea oso eskertzekoa da. Izan ere, horrelako guneek eta espazioek ematen digutelako hain justu indarra eta motivazio aurrera egiteko, ez? Eta, zentzu horretan, mila esker, guzti hau posible egin duzuen guztioi, ezta. Eta gero, pixka bat, udal ordezkari naizen aldetik, nik ere aipamena egin nahi diot, UEurekin sinatu dugun hitzarmenari, besteak beste, jardunaldi hau elkarlanean antolatzea ahalbidetu duena, gure etorkizunari begira ere, gure herriaren etorkizunari begira ere, giltzarri eta mugarri dela iruditzen zaigulako, ez? Izan ere, hitzarmen horren baitan, Ekepak aurreratu duen bezala kokatzen da Errenterian ikerketa humanitate digitalen ikerketa gune bat sortzea, Euskal Herriko eragileentzat erreferentziala izango dena, eta horrek guretzako interes handia dauka batetik Errenteria eta ikerketa edo unibertsitatea lotzen dituelako, eta hori berez delako guretzat oso interesgarria, baina interesgarria da baita, udal gisa kezka eta interesa eragiten digulako esparruak edo alorrak, ez? Azken hilabeteetan oso nabarmen geratu da digitalizazioaren garrantzia, eta digitalizazioa azkartu ahala ikusi dugu teknologia eraldaketa sozialerako tresna izango bada eskuhartze publikoa ezinbestekoa dela. Eskuhartze publikoa beharrezkoa da teknologiarako sarbidea demokratikoa eta inklusiboa izan behar delako edo izango dela bermatzeko, eta baita ere teknologiaren erabilera gizarte onurarako izango dela bermatzeko, ez? Eta gero bestetik, humanitate digitalen ikerketa gune bat gure herrian kokatzeak interesa dauka guretzat ere estrategikoa den Torrekuaren proiektua asko indartzen duelako, bai? Torrekua proiektuaren txostenak jasotzen du justu Kepak aipatu duen lelo hori, ez? Etorkizun digitalizatuak lurreratzeko gunea izan nahi duela, Torrekuak. Erreferentziazko gunea izan nahi du elkarlanean oinarritutako teknologia libreen garapenean, ekonomia sozial eta kooperatiboko proiektuen sustapenean eta digitalizazioa eta jendartearen erronken inguruko ikuspegi sozial eta eraldatzailearen ikerketa. Eta, Torrekua eraikinarentzat dauzkagun asmoa kontutan hartuta, ez dut uste humanitate digitalen ikergunea kokatzeko, Torrekua baino toki hoberik egongo denik. Eta beste alde, esan beharra dago, uste dudala, humanitate digitalen ikergunea bera Torrekuan kokatzeak, Torrekua proiektuari sekulako bultzada ematen diola eta sekulako sendotasuna ematen diola, ez? Eta, hitzarmenak, Errenteriak udalaren eta UEuren arteko hitzarmenak egin duen ibilbide laburrean eman duena ikusita ez dute zalantzarik oso bide interesgarria dugula aurretik. Eta ez dut ere zalantzarik, gaur jardunaldietan izena eman duten guztientzat Torrekua ere oso leku interesgarria izango dela datozen urteetan, eta espero dudala bertan elkar ikustea. Besterik ez nire aldetik, eskerrik asko. Mila esker bioi. Zuen nintzen gaitik eta, zuen sarrera honen gaitik. Gaur esan behar dut, ni Xabier Landabidea naizela eta ni gaur izango naiz ekitaldi honen aurpegia, baina aurpegi honen atzen beste jente asko dago lanean, eta ez nuke aipatu gabe utzi nahi Irati Iziar, UEuko berak esan du teknikari eta laguntzaile lanetan ibili dela, baina jardunaldi hauen bihotza izan den Irati Iziar. Kameraren atzean dago, orain agurre esaten, zuek ez duzu ikusten, baina ez nuen utzi nahi aipatu gabe jarduera akademikoko arduraduna izatez gain, funtsezko elementu izan dela gaurkoak antolatzeko. Hori esan da, gaurko
jardunaldiari dagokionez eta kepak eta izpeak ondo kokatu ostean, niri geratzen zaidan bakarra da ipatzea 3 atal izango dituela. Moodleko zuen ikastaroan ikusi dezakezue egitaraua, ez dizuet honen gainean askoz gehiagori kontatuko, baina bai esan nahi nizuen saiatu garela humanitate digitalen ikuspegi zabal, eklektiko, generalista eta aberasgarri bat ekartzen. Ez zitzaigun hainbeste interesatzen humanitate digitalen arlo espezializatu bati buruz jardunaldi oso intentsibo batzuk egitea, gehiago interesatzen zitzaigun esploratzea nola interpelatzen gaituen teknologiak bai akademiatik, bai herrigintzatik, bai herri mugimenduetatik eta azken baten herri, gizarte eta norbanako bezala. Zentzu horretan gaur hitz egin nahi dugu eta hitz egingo dugu sorkuntzaz, arteaz, teknologiaz, hitz egingo dugu ere ikertzeaz, ezagutza biltzeaz, ezagutza sortzeaz, ezagutza zabaltzeaz, divulgatzeaz, eta hitz egingo dugu ere artxiboaren auziaz. Artxiboaren auziaz, baina hitz egin genezaken arren, adibidez, liburutegi sareaz edo museoen jardueraz, gaur gustatuko litzaiguke euskaraz sortutako, euskaraz egindako, euskarara itzulitako ikusentzunezkoen artxiboari buruz hitz egitea. 3 helduleku diferente izango dira eta gaur ez dugu ezer amaituko. Gauzak ondo badoaz eta espero dugu hala joatea. Gaur galdera asko planteatuko ditugu, erantzun batzuk mahaigaineratzea gustatuko litzaiguke, baina galdera gehiagorekin itzuliko gara etxera. Eta honetaz gain, gogoratu nahi genizuen, ez dugula espero apuntatu zareten 100 pertsonak gaur goizean zuzenekoan jarraitzea hemen egongo den guztia, ala balitz ongi etorri, baina asmoa ez da dena zuzenean jarraitu behar izatea, guztia grabatuta gelituko da, eta honen gainean eztabaida jarraitzea nahiko genuke. Bai Moodleko eztabaida foroetan, zein chat bidez, zein beste sare sozialetan, mesedez hitz egin dezagun gai hauen inguruan. Islari eskatu diegu ere material osagarria, erreferentziak, beste bideo batzuk, beste erakusketa batzuk, beste material batzuk elkarbanatzeko, eta hori ere gurekin izango dugu. Beraz, hori esan da, isildu egingo naiz, ongi etorri dan hori, orain tarte bat hartuko dugu kafea hartzeko, eta 10:00 bueltan gara lehenengo blokearekin, sorkuntza, artea eta teknologia. Eskerrik asko dan hori.